Opa denoi, dizketan eta hemen gara bueltan, hemen korre bat daukat baina ez dakit, eta bueno, beste partidua, Atletiken aurka, derbia, anoetan. Zuek bideo hau igandean ikusten ariko zeate, partidua igandean iluntziko behatzitan da. Eta, beno, ikusten dugunez gu laugarren gaude eta la punturekin, Atletik 6garren eta 3 punturekin, eta, bueno, garrantzitsua da garaipen hau ez. Goi postutan zeitzeko, eta, aber, Real Madriden eta Bartzeuna harrapatzeko eta pasatzeko gaigea. Dale, jokatzeko mango jau. Eta hasien gogoea. Hale ba, behek atertzen te. Parte hasiera goraka. Ondo. Baina bela ez etorri banda. Ase gola. Eharra gola. Kanalesena. Poste albotik. Jokaldea oso hona, agerretxe hori pasa. Agerretxe gutzi dio. Errepikapena. Eta albotika. Hale ba. Errepikapen horiek jolasa naiz eta zeuki. 60 FPS-ean doan, errepikapenako eta marrean daude. Eta notatzen da, nabaritzen da mordoa. Gabera. Aguanta. Ai. Vale. Ei. Ui. Barrua joan da. Bueno, ondo. Erasotzen nahi gea, eta aukerak izaten. Aurrengoa Leicester bigarrena sartzen deun. Epa, horrekatz larria. Bigarrena sartzen duen zaten eitzen bezala. Eta ja pixka partida izten deunez. Vale. Ai, zageski. Ai. Kendu diot eta gero... De la Villa, oso Mega txori. Joko eskampo. Ai... Ikusiete, baina paseain inber zendet. Ez dakizi, bazpane. Ezkotan ez tezuak egiten, baina... Bueno, aukera bat izan da, eta gutxenez baloia hobe betire behaien ate inguruan ibiltzea gurean baino. Duz, inigokin abilen da. Bere postutik aterata. Oso ondo. Oso ona. Eta bien, gola belarena. Pita utz. Hogeita 4 minutuan. Kontraeros oso ona. Bela azkar erten da. Ero errematea. Arki. Portera ibeetik. Hanka albora. Eta zaila zen. Pita utz.
Hori eta txori oso ondo. Bien, atzera. Eta jokoa berriz. Pixkanaka. Ikutuz, baloia. Ai. Bien, Imanol. Oso ona. Ai. Ai, itxi zea zen, portero antzat erreza zen. Ai, zati baloia ez, bestaldera beira gehatzezei jokalaria. Baloia... Igo, aguantatu, Inigo ez Mikel. Horako, jokoz kanpo. A ber, zeini aterako jot. Torri Inigo, hori eta. Vale, datera. Oso ondo. Ez, horra enun nahi pasea. Kontuz. Vale, lasek, bate zain antzat hori. Eta gaina, jokoz kanpo zion. Aritza durizion. Oso ondo dagoen da, jolazen, egia esan behar da. Zein nuenean, jolazero zinunean, lehenengo partia izan zen. Beak partia rapida manion eta defektuki dakarkizu Reala aletik. Reala hartzen mazu zure talde favoritoa ala. Eta durizekin flipauta da nintzen. Ze ondo daun arpegia inda. Realean Carlos Vela dago, oso ondo inda. Bueno. Ze, falta azkenean. Vale. Uish. Bueno, orain markaioari utzi berdi hau, deskantzura bitartean. Entuz. Bueno, atzean gaude ja da. Hori arriskuzua zen, egin detena. Ertelezken ondo baloia lapurta, hortelezken oso geski, txartel hori egin. Eta ez diterten, ondo ez txar. Geski. Jo, hori porteroa jutzi jo. Kontuz. Ondo. Hori bai. Luzegi. Ze pena luzegi. Bestela oso hona zen. Imanol desmarke hona izen botatzen eta... Hau izan da, deskantzura arte bita utz. Aber biharren demoran ze ikusten dugu. Aix, hor pasa txarra indet. Ai. Dus. Vale. Lasai. Oso ondo. Granero. Eta ireki bestaldea. Xabi. Ez dakizatik aurrera juten dan. Kontrola eman dio zaiteko. Kontrola gelditzeko momentu tokian bertan. Eta aurrera zuteko. Kontuz, kam. Ezker remate txarra indu Mikel Rikok. Vale. Inigori. Mikel. Canales. Gabi. Ai, agarritxeri nahi nion. Baina, puntzait geski pasea.
Bueno, gutxienez jokaldia moztu diet. Aldaketa. Kopa Espainia horrek azurik ez egin, jolaseko kopa da. Neuri, Alcorcon uste tokatu zitzaidala. Gara Charlie hor atento zeon. Eta, bueno, pentsatu nian akaso partidatzuk zeitea. Eitea, aparte Ovidoren aurka, baina Ovido hiruar maila, ez barkatu, bi B mailakoa izanik, ez da saltzen jolasean, beraz, ezin nuen egin kopako partea Realakin. Beraz, pentsatu nuen beste talde batzukin jarduta baina nahiago nuen. Leheno, ez dakit Imanol esatik pasatu dion Xabiri, bela eukita desmarreka otatzen. Eta zen bela bakarrik atezenean aurrean. Joder, haze violentoa, hor tirua gola botatzen. Vale, Txori. Aix. Belak eski pasatu jo Xabiri atzera. Bueno, haze zentroa. A ver, Mikeli. Joder. Aidea oin oso goian presionatzen. Eta bakizu ez gertatzen da, talde oso atera eta daukezunean da asko izanean igotzen, kontra erasoan harrapatu zaituz dela. Beraz hortaz, aprobetxatu behar naiz. Aguantatu. Ona. Venga, Alberto. Ona. Aix. Pasa nahi nuen Imanoli atzera egin, eta hor ondo lurrea bota data. Eta bueno, kendu indit. Bestela zeurunik hirugarrena zen Imanolentzat hori. Kontuz, hemen bi daudeta gainera. Erreza. Barkatu kontraatake jarrikoet. Hoixo egin behar deuta. Atzean egon. Arbitro kendo eparetik. Hori eta goxo batera. Hori eta, ega bela. Moztu. Aix! Asko zen bai hori, baselina sartzea horti porteroi. Sartu izan manoa zegoela, ez? A ver, Ai, zekeski. Ze pena. Bela zeon bestaldean, eman diote, baina justu zehain dio.
Behaiek aurrean daude, baina bueno. Denbora da, pita utz Aletiki derbia irabazi diogu. Beste 3 puntu, eta orain ikusiko du klasifikazioan nola dauden. Golak izan dira... Zeinenak izan dira, bigarrena belana izan da, eta lelena seipretu izan liteken. Ez, kanalizena egia. Rantxe ikusten dugu. Partiu hasi bezain laster, gola. Eta esan aukerak izan ditut. Nire ustez garaipena merezitakoa izan da. Jokoz kanpoko jokaldi bat izan da. Eta bigarren gola ikusten dugun. Hauxe da, bigarren gola. Eta belak behetik bigarrena markatu. Eta Realari partidua garaipena izten zuen. Eta izan da guztia. Orain zemaitza on diren. Tablaz jartzen dik kopakoa. Bartzelonak galdu indula emateu, bai? Eta horren gaude ligan. Madrid 3 puntura eta Sevilla 5 zeitzen dute. Eta beste azte bete, Aletik 9 posturaino jetxi da. Eta beste azte bete Championseko postutan gaudela, pixkanak aigera lehenengo postura gerturatzen. Eta, hau izan da guztia, espero zuen guztoko izatea, ez da aztu behan komentatzea, eta horren arte, aio!